Gabon guztioi eta bezatun zurira. Buenas tardes a todas y a todos. Y hoy directamente una gran cantante y, como ella dice, artista multidisciplinar. Cristina Rosenvinge, ya chico y chica, este dúo. Cristina Rosenvinge, chico y chica, izango ditugu orain. Como decíamos. Bueno, buenas noches. Gabon, eskerrik asko guztiei. Cristina Rosenvinge aurkezten du debut 11 episodio autobiografikoak bere abestien letrak eta saiakera bat azalduz, hitza eta musika nola harremanetan jarri. Eta liburuak ezagutzen digu ze momentutan sortu ziren abestiak letrak. Eta bertan abestiak. Cristina, ongi etorri, Gabon. Eskerrik asko niretzat ohore bat eta hemen egotea liburu honekin. Aste honetan, hilda Rafael Sánchez Ferlosio eta azaldu zen saretan, abezerako egin zuen azken elkarrizketa bat, eta izugarri gustatu zitzaidan eta hauek eratu nuen galdetzen zioten Sánchez Ferlosiori egunen batean idatziko zuen oroitzapenen liburu bat, eta berak erantzuten du ez da pentsatu ere sekula ez, nola idatziko dut oroitzapenen liburu bat, iraganaz lotza baino, ez baitaukat besterik ezer. Zuk lotza sentitu duzu liburu bidazten, nola izan da? Bueno, nik ja lotxan nahiko landuan neukan zeren abestietan, nire intimitatea desente erakusten dudalako modu inpudiko batean. Beraz, testura eramatea, pausotxo bat aruntzago joatea zen. Eta gainera, idazle bat, historia asmatu baten atzean gordea dagoen bitartean, nik nire karrera guztian egin dudana, neure esperientzian oso oinarritua dago. Baina egia da, norberaren materiala erabiltzen da hori delako eskura daukazuna. Ez da horren beste narzisismo kontua. Gaur, kontatzen nuen orain dela 3 egun gertatu zitzaidan gauza liburu honen aurkezpena egiten, kazetari gazte batek esan zidan ez hitzez izonela, baina esan nahi zuen hau zen zoragarria izan zen, garbi galdetu zidan. Idatzi dituzu 10 liburu zeure bizitzaz, eta orain liburu bat idazten duzu, zer uste duzu, hain pertsona liluragarria zarela, oso impertinentea zen, oso barregarria, eta harritu nintzen, inork lehenago egin zidalako eta eskerrik asko esan honek galdera egiteagatik. Van Goghek erretratok egiten jarri zenean, ispilu baten aurren jarri eta bere burua margotu zuen bezala, autoerretratoa pintoren artean oso zabaldutako baliabidea da, musikan gauza bera egiten dugu. Ez duzu uste liluragarria zerenik, ederrena zarenik, nork egingo dizu modelo lana. Nor jarriko da 3 ordu zure aurreneri gauza bera gertatzen zait, kontatu behar bat dut, bizitza bat eta bere miseria guztiei esteak atera, hoben eurei egitea, eta ez beste bati. Neure esperientzian bidez, azken batean mundu guztiarena kontatzen ditut. Funtsean denoi gauza bera gertatzen zaizkigulako, eta hori da autoerreferente honen arrazoia, ez da gero horren beste, gero badago lehen pertsonan gauza asko egiazko ez dena.
eta gogoratzeko, bizi izandakoa berriro gogoratzeko ariketa horretan, zuk sentitu duzu gogoratzen duzunaren eta benetan gertatu zenaren arteko marra ez garbi hori, eta hori aurkitzapen zoragarria da zeren. Abesti bat egiten ari zarenean, sublimatzen ari zara, baina zeure egunerokoekin ari zarenean edo bizi izandakoa kontatzen ari zarenean, zeina oso ondo gogoratzen duzun, gertatzen zaizuna da, zeure esperientzien aurrean jartzen zarenean eta erabakitzen duzunean, ez duzu edo zelan kontatzen, baizik estilo literario bat aukeratzen duzu, badira gauza batzuk ahazten dituzunak, beste batzuk gehiago azpimarratzen dituzu, orduan idazten duzun momentutik ja fikzioan zaude, egia ez da existitzen, ari zara noski gertatu zanaren berzio bat idazten gaur daukazun sensibilitatearen argitan. Ezin da beste erabatera egin. Eta 26 urte dauzkadanari dagokion atalean, tenteltasuna, arrotasuna, dana daukazunean, orduan neukanarekin leial izan dut. Zu egunerokoak idazten ohitua zeuden, bai, nota horiek zeuden, errebisatu dituzu. Bai, ez dute modu ordenatuan gordetzen, baina artxiboak dauzkat, kutsak, egiten dudan guztiak gorde egiten dut beti. Idazten dut, abesti baten zerriborroa eta kutsa batean bukatzen dut, dena dago desorganizatu eta etxean beti pentsatu dut Mario Kondek sartu beharko lukela eta dena zoragarri utzi behar zidela eta begirazio ondo. Ez dela hori gertatu zer 84ko agenda bilatu aurkitu izan dut, datuak kontrastatu eta baita eguneroko horiek ere, eta horiek oso barregarriak dira, ze beti daude desesperazio momentuan idatziak dena ondo baldin badago, ez dute zer idazten, baina barealdietan jartzen naiz idazten. Alegia, nire egutegiak irakurko balitu norbaite pentsatuko luke nire bizitza penagarria zela. Eta non hasi zinen material hori biltzen. Liburu honen apustua, guztia hasi zen, azken diskoa bukatu ondoren, El Hombre Rubio, letra bukatu nituenean, garbi neukan letra guztiak denak batera argitaratzea. Ni letra liburuen bildumagilea naiz, ja badaukat, letra asko daude idatzita, eta oraintxe bertan badago jente asko zederik, binilorik gabe, entzuten dituena, ez ditu irakurtzen eta horrela Twitterren aurkitzen dituten ere abestietatik ateratako letra zatiekin gaizki aterata daudenak eta letrak genero literario bezala defenditzeko gogoa neukan. Eta honetarako baitere sartuan nintzen saiakera bat idazten, non deskribatzen dudan bertso kantatuaren teknika, bertso idatziaren teknika oso desberdina baita, zeren kantatuko dena idazten duzunean hitzen soinua esan nahia baina adierazgarriagoa da, errimak, neurriak, zer esan handia dauka eta gainera lerro melodiko baten gainean idazten duzu, zama emozionala handia daukana, alegia lerro melodikoak historia bat kontatzen du eta historia horrekin osatu egin behar da, baina kontu handi zibili behar duzu, melodia ezin duzu zapatu letra kargatu egiarekin, baina gauza delikatu asko daude, teknika oso fina da, eta baneukan lan hori egiteko gogoa, zeren urtea pasatu nituen urteak bila, teoria baten bila kontatzen zuena kantua musikarekin, konpasarekin hola erlazionatzen den. Lehen harria jarri dut saiakerak asko zorri gehiago zeuzkan, gero murriztu egin dut, baina uste dut asko sakondu daiteken zerbaitetan lehen harria jarri dut dala. Eta gero letrak neuzkan eta orduan
hasi nintzen paseatzen, etzegoen argitaletxerik nahi zuenik, material berria nahi zuen, poemak, edo ipuinak, edo oroitzapenak, eta nik errebindikatzen nituen, nire letragileko 26 urteko esperientzia. Eta orduan, zorionez, gau batean, Belengo Pegi irekin topo egin nun, esan nion argitaletxe baten bilela, dela Madridekin jarri nintuen harremanetan, urrengo egunean deitu zidan, oso iraindua, El Cancionero, berak esan zuen bezala eskaini ez niolako, zeren ezagutzen bainuen, baina ez nuen uste, berarentzako proiektu bat zenik, etzelako narratiba, eta, elkarrekin bazkaldu genuen, eta esan zidan, sarrera batzu nahi zituela, sarrera bat nahi zuela abesti bakoitzerako, kalkulo egin nuen, 150 sarrera izan daitezke, 107 utzi ditut, albunetan argitaratu gabeko abestiak kendu egin ditut, eta esan nion, hori ezin da irakurri beraz, orduan esan nuen izan zen sarrera horiekin kontakizun bat egitea, disko bakoitzari erreferentzia ginez nire asmoa zen saiakera jartzen, on azaltzen den hau zergatik den hain zaila, gero letrak, eta gero eranzkin bat azalpenekin. Eta entregatu nionean, kapituloak bidaltzen hasien nintzaion, berak erantzun zidan esan ez asko ari zei gustatzen idatzi gehiago, eta esan nion, argitaldari bezala orientatu nazazu, eta, 160 arte, 160 orrialdetara arte iritsi nintzen, eta bere editore bezala egindako ekarpen handia izan zen, ordena aldatu zuen, alegia. Kapituluetan tartekatu zituen letrak eta gero saiakera bukaeran, eta horrela artefakto literario bat egin zuen, asko gustatzen zaititza badirudik lertu egingo dela. Errelato bat bezala kontatu daiteke ez nire bizitza eta liluragarria delako, baizik abestiak idatzen dituen norbaiten bizitza delako, eta bere bizipen guztiak nola eramaten dituzun abestien lenguaiara. Hori dau, kanpotik badirudi zu orain, begoneko zenuken tokian zaudela, baina liburuan ikusten da askotan ere jartu dituzula erabakiak guztien gustokoak ez zirenak. Batzuk esaten zuten kolokan ari zinela pausoak ematen. Orain liburua idatzi duzunean, piezak enkajatzen hasi dira. Hori da arrazoietako bat, beste batzutan entzun dut, nire karrerak jauziak izan dituela, jendeari puntua konektatzea kostatzen zitzaiola, eta nik esaten nuen zirkunstantziak eta bizi naizen garaiari erantzutea. Ez dago aldaketa handiak emateko asmorik, eta hori ere bazen arrazoia, guztia ordenan jartzeko nahia. Eta nola idaztea ez da niretzat terapia izan, zeren gogoratzea beti da traumatikoa, baina ez oso atsegina izan da, oso polita izan da. Eta konturatu naiz nire bizitza, nik orain gogoratzen dudana baino interesgarriago izan dela. Liburu honetan lanbidea hitz egiten duzu, artista lanbideaz, eta gauza asko egiten dituzu galdera existentzialak eta oso egokiak. Utzeko didazu, planteatzen dituzun batzuk egiten, denak irakurri ditzaket, ondo. Zuk ataletako batean esaten duzu, lanbidea dela eta lanbide honetan denbora asko pasatzen da zerbaitetarako prestatzen, agian iritsiko ez dena. Zentzurik badauka, gorputzari iman dedikatzea jaten ematen ez dizun zerbaitetara. Zergatik egiten duzu abesti bat inork eskatu ez dizuna gusto emateagatik, aitortza edukitzeagatik, ze funtzio sozial betetzen dugu artistok, zure lanak errenta ekonomikori sortzen ez badu, lana da, errentagarria baldin bada, artea da. Galdera hauek oraindik planteatzen jarraitzen duzu, bai, parte hori garrantzitsua da. Niretzat,
Zeren lanbide hau daukagu noi hori gertatzen zaigu. Gu gara, lehenengoak zalantzatan jartzen. Bai zilegitasuna eta egitearen baliagarritasuna. Bai, galdera hauek etengabe egiten ditugu. Zeren, egiten duzu, nahi eta nahi ez egin behar dituzu. Ezin zara egin gabe geratu. Ikusten duzuna, forma musikal bat eramatea da zure eginkizuna. Baina ez da oso erabaki praktikoa. Bizitza estrategia bezala ez da hoberena. Baina nahi eta nahi ez egin beharrean sentitzen zara. Bokazio baten da, nolabait esatearren. Nondik ateratzen dira melodiak? Batzutan badira, zaldi batzuk kantatuak izatea eskatzen dutenak. Zu gogoratzen duzu momenturen bat? Non sortu zaizun melodiaren bat momentu bereziren batean? Bai, abesti gehienak harrapatzen zaituzte lanean. Zuek ere abestiak konposatzen dituzu eta badakizue nola den. Egunean, ordu batzutan lan egiten duzu, akordekin jolasean zaude. Abestiak egiteeko modurik onena da musikarekin hastea eta ez letrarekin. Planteamentu dramatiko bat behar duzu idazten hasi aurretik. Baina askotan ari zara bilatzen, da ez duzu ezer aurkitzen. Eta beste momentu batean aldiz, garunean parte hori aktibatu zaizu, zerbait egiten ari zara momentu batean, eta melodiak erasotzen zaitu. Eta hau da, deskribatu nahi izan dudan gauzetako bat, bai, hau da, atal bat, zerrado egiten bukatu ondoren, ondorio gutxi dauka kritika txarra jaso zituen, jira oso motza izan zen, irterarik gabeko bide batean sentitu nintzen, gainera seme bat edukita gutxi, eta oporretan nago nire amaren etxean, krisi batean enago, arrazoiak esaten dit, musika abandonatu behar dudala, eta hau gertatzen da. Arratzalde horretan ez naiz hondartzara joan, nire amaren etxeko gela horian nago, melodia bat azaldu denean, abandonatzen dut, lo hartu nahi dut, indarra behar dut gauerako, melodia behin da berriz azaltzen da, eta buelta pare batean, konpas irregular, oso jostari bat sortzen da. Isiltasuna itxaron, berriro dator nere burura, utzi pakean, lo hartu behar dut, eulia nere kopetan jartzen da, eta baraz irregular hori hartzen du berriro. Na. Ai, ez dago pakerik mundu honetan, ezin dut gehiago eulitxo alde, badira zu eta zure musikatxo baino zerbait garrantzitsuagoak, orain behi bat naiz, behi zoriontsu bat, txekor batekin, inork ez nau faltan botako, ez ni, ez nire abestiak asko zobeto, ez nagoelako presentable ez daukat, ez da denborarik ere dutxatzeko. Nire Isabela Ferrero Rocherren paper bat bezala zimur geratu da. Ezingo naiz bainatu bilutzik sekula, hor baino honekin bukatu dira bekeiniak, zea soladi umetxo baten daukat. Eta egunean 2 litro esne sortzen ditut, hori bai da talentua, behi bat naiz, oso zoriontzua, oso aspergarria, azoaz eulitxoa. Eta espantatzen da, baina unetxo bat itzultzen da, eta itzultzen da. Estrofa osatu egiten da, enumerazioz zenbaki hartzen du, 1, 2, 3, 4, 6. Zerrenda bada, zer kontatu nahi du, estribiluak insinuatzen du, leher egin da, jekitzen naiz, hartzen dut gitarra espainala, eta asmatzen dut lehenengoakin la, 7. Zenbakiaren ondorioz, lo baino ez dut egin nahi, ze aspergarria den euli hau, begiak izten ditut, konbak, mairiar. Beste aldean entzuten dut, handik egun batzuetara, frakatelaren masa egiten ari naiz, nire amaren errezetarekin, aragia, txerri aragia, zekor aragia, esnea, gatza, ordu erdia, oskailuan, 4 zuringo,
ondo nahaztu eta gero gurinarekin frijitzen dira eta telefonoa jotzen du eta nire amak danieraz esaten du hello eta bapatean ingelesez hasten da norbaitekin modu animatuan idazten dut. Steve Shelley da. Liak eman zure zenbakia toniken Nueva Yorken bolo bat egin nahiko zenuke zurekin jo dezakegu badozkazu ingelesezko kantu gehiago disko bat egin nahi baduzu nik ateralko nuke nire zigiluan ari zara beste bidaia bat planteatzen New Yorkera isiltasun labur bat ni musika utzitan nengoen eta esan nion noski baietz bat dauzkat abestiak toniken jo nahiko nuke sartu nahi dut 21. mendean Nueva Yorken joaz eulitxoa ziztuan doa ezin da intsektu mentala utzi eta nere buruan soinua barraiatzen da baina eulia lorategira doa baita nere doinua ere Kategateko kaboan, non iparraldeko itsasoa barkatu ez daukagu testua. Hainbak. Ze ona. Eulia inspiratzaile ez dago lehenengo aldiz, hau da kontatzen diguzunetako beste pertsonaia bat. Guk asko hitz egin dugu, Kristinak liburuan dauzkan irudietaz, hemen Eulia dago, zuri gustatzen zaizu kankanen gonak, Danimarkako mutur batean dago nere amakan kabainatxo baten dauka, oporretan bertara joaten gara, eta Danimarkako puntan da. Norte itsaso eta Atlantikoa elkartzen dira, eta ikusten dituzu nola kolpatzen diren, olatuak ezintzara bainatu, oso toki berezia da. Zuk oso buru aktiboa daukazu, Kristina. Denbora guztian zaude pentsatzen, irudikatzen, gauzak irudikatzen. Atsedenik hartzen duzu noizbait? Zailena da, pentsamentu hori ordenatzea, eta puntu zehaz batera, dijola, edo eramatea, hemen bezen unbait, nik arreta defizita daukat, adibidez, artista portzentaia handi bate daukat, eta honek dakar berarekin pentsatzeko modu oso basatia, ez doan norabide berean, eremu asko dauzkazu zabalik, eta disiplina behar duzu, norabide bakar batean pentsatzeko, eta jarduera mental hori, transformatu dadila honelako zerbaitetan. Denborarekin hori da, lortzeak kostatu zaidan gauzetako bat. Gogoratzen dut orain hilabete batzuk irakurri nuen elkarrizketa bat, Dominikaloietako batean zetorren, eta generazio horretako 80ko hamarkadaren bukaerako artista desberdinei galdetu, ziri galdetzen zizuten. 15 urtekin eskena tokietatik zenbiltzen. Zer esango zenioken eska horri? Eta erantzuten zenion. Biniloak saltzeko, abokaturik gabeko hitzarmenik ez sinatzeko, solfeo ikasteko, eta batez ere ez kezkatu horren beste, ez dena ondo aterako da. Eta gero ikusten dute liburuan, erreferentzia asko egiten diezula beldurrari. Beldur horiek hor jarraitzen dute, zein dira profesional bezala zure beldurrak, pertsona edo musikari bezala. Artefakto hau idazterakoan,
erromantze bat, da, idilio bat, da, musikarekin daukadana bezala, planteatzen nuen, zertzen idatzi behar nuena, eta konturatu naiz, artista askok idazten dituztenean beraien liburuak, glamurrari buruz hitz egiten dute. Eta parte glamurosoan, horrekin topo egin zenuen atzo, eta ezakit zenbat izen jarri, beraien aura artistikoa zeure egin airik bezala, ez zitzaidan zintzoa iruditzen, da iruditzen zitzaidan hitz egin behar nuela zerbait eta zeinaz ez duen beste inork egiten fokotik urruti, alegia, izua, porrota, zeren bizitzan pena merezi duen guztia baita ere porrot batetik ateratzen delako, eta klitxe hori ustea, zeren, elkarrizketetan beti esaten dugu, dena bikain dijoakigula, inork ez du esaten, begira, diskoa izaten egitea inpernu bat izan da, edo nire taldekoekin oso gaizki nago, edo laportu didate ez denok esaten dugu, ez zoragarri nago, Instagramen bezala, mundu guztia bere alde zoragarria saltzen du, eta inork ez du kontatzen, egun batean miserable sentitzen zarela, zalantzaz beteta, eta orduan, momentu horietan nola idazten diren kantuak, uste nuen bere balioa zeukala aitortzeak, mundu guztia pasatzen delako horretatik eta inork ez duelako kontatzen. Transmites el miedo. Eta beldur hori gero ez duzu helarazten, ez? Liburuan aurrera egiten duzu, eta ez da antzematen. Naiz eta zuk aitortu sentitzen duzula beldurra. Bai, nik esan behar dut privilegio batengatik, eduki udala ibilbide artistiko bat, gauza batzuk bermatuta izan ditu alako. Eta hori beti esaten dut, eta gian nire kontra egitea da. Baina horrek pentsarazten di zenbat talentu galtzen den, zenbat jendek ezin duen hau egin. Nik sorta eduki nuen, hasieran diru asko irabazi nuelako, eta horri esker askatasuna eduki izan nuen. Txas eta egin genuenean, irabazi nuen diru guztia etxetxo batean sartu nuen, ordu ama nuen etxea, eta zeroan nengoen uneetan ere, familiak lagundu egin dit. Eta hau beti esaten dut, iruditzen zait egitura bat egon behar dela, hau ez duen jendeari laguntzeko. Ez adin izan klasertainaren privilegio. Si no he tenido... Bestalde, ez da izan hainbeste ausardiarengatik, baizik eta, Alex eta Kristinaren garaian eskaintzen ziatena ez zitzaien interesatzen, nik ez nuen nahi izan Mekanoren ordezko bat, nik ez nuen hori fedez egingo eta hortik jaitsi nintzen, baina baita ere banekielako atzetik zerbait ona egongo zela. Ez da ez dio dala porrotari beldurra euki, nik uste nuen ondo aterako zirela gauzak, askotan gaizki atera dira, baina irakasbidea da zuk fedeari, zure instintuari jarraituz, azkenean leku onera iristen zarela. Eta nire helburua da ere esperientzia hori helaraztea. Badago atal bat, benetan izugarri gustatzen zaidena, parrasko egin dut, Jin eta pailazoak. Pixka bat ateratzen ditu diskografikatan, egon daitezken miseria horiek guztiak, ez da, noski. Izan ere, liburu hasieran agian kontratuen odisea aipatzen du gehiago, ez da? Eta gero esaten nuen diruaren kontu zikin hauek ez dituela hemen sartu behar, eta kendu egin nuen. Eta historio pare bat kontatzen ditut, jendeak pentsatzen du bizimodu hau erraza dela, zure diska dituzula, ez duzula finantzaketari bilatu behar proiektu bakoitzarentzat, eta gero, benetan, era guztietako gauza gertatzen dira. New Yorken grabatu nuen lehenengo diska, iaia etzen argitaratu, gauza pertsonal batzuk gertatu zirelako, tartean sartu zirelako, eta hau ere kontatzen dut hemen. New Yorken nago, lehenengo diska grabatuko dut, estudio mitiko honetan, Hoboken eta bandako gainerako kideekin noa, zoragarria da, sekulako leku handia du,
eta nire bi talde gogokoenek hortxe grabatu zuten, baina bada nolabait tetrikoa, ez jokeko eremu erdi industrial horretan dagoelako, baizik eta pailazo horiengatik, ehunka pailazo de ginen bildumaren parte dira, soinu teknikariarenak, bere ahotsa sakona eta leuna da, eta kontrolaretotik sartzen garenean, txesirreko katua bezala agertzen da, Aliziako ipuinekoa bezala, zer nolako gaixok biltzen ditu horrelako pailazoak. Tim eta biok horri buruzari gara, Jin bitartean sukaldera joan da kafe bat prestatzera. Esartzen gara, egutegia prestatzen dugu, grabaketarako plan perfektua, eta denak joaten direnean, ni geratuko naiz nire ahotsak eta gitarrak grabatzeko. Jin Janeten mutilaguna da, bajo jolaria, Janet errepidean dagoenean Jin seduzitzailea aritzen da, eta sekulako laudorioak botatzen dizkit kaskoetatik. Badaki abeslariak oso zaurgarri gaudela abesten ari garenean une honetan, eta bera badaki kaso egiten ez diodanez, tratu profesional bikainera itzulten da. Ederki egiten dugu lan, gauza batzuk grabatzen ditu, azentua zuzentzen dit, hitz batzuetan. Como era el hambre que une mis días entre sí. Disko honetan naizena baino gogorrago izan nahi dut. Ahotsari uzten diot, fina izaten, eta kabre bilatu behar dut. Nire gorputza bere itxura berreskoratzen ari da, baina ez indarra. Estraseko maillot bat ere eraman nezaken nire eguneroko akrobaziatan. Jinek atzerapenak izaten ditu, eta ez du interesa handirik agertzen, eta gero kontatzen dit Jin eta Steven neska liatu gizan. Nik esan nuen pailazuak bilduma batean dituen gizona ez dela fidatzekoa. Aurre egiten diote, Jini, eta berak uko egiten du, txantxak egiten ditu, graziarik gabeak, Timek agintea du zaharrena delako, eta ordenera deitzen gaitu. Ni geldi geratzen naiz, pistan trapezioarekin, Jine dio, profesionala eta pertsonala ez direla nahastu behar. Eta proposatzen du grabazioarekin jarrai dezagun aurre ikusi bezala. Nokezetz esaten diogu, irribarran borratu egiten zaio, azkazalak ateratzen ditu, eta benetan aserretzen da. Noke egiten dugu atzera, Timek bota egiten du, aulkia, eta berriro ere elkarri begiratzen diogu bananda horretik. Amaitu da saioa, txundituta nago, gau hartan, Jine deitu dit, bera harrituta dago, esatu masterra baitu egin didate. Baina zer da, 3 asteko lana baitu egin nahi didate. Motelago hitz egingo duzu, mesedez. Ari da azkarritz egiten ongia oskatu gabe. El máster de este disco estuvo secuestrado efectivamente 6. Egia da, masterra baituta gontzela, 6 hilabetez. Eta ia desagertu zen, zorionez, gauza konpondu egin ziren dakizuen bezala, eta argitaratu ahal izan genuen. Noski biografia bat idazten duzunean, jendearen bizitzaz hitz egin behar duzu. Topatu duzun jendeaz, Jin eta pailazoak barne, ezta? Badago ere, gertukoagoa duzun jendea, liburu honetan, nola kudeatu zenuen zure bizitzari buruz hitz egitearena eta zure bizitzatik pasa diren pertsona horiei buruz hitz egitearena? Nola pentsatu zenuen, nola gintzen nezakeela hori? Tira, jende asko abesietan ere agertzen da eta ziek aldetzen egon daitezkeen. Eta gainera, arrazoi emozionalengatik idazten badut, izorra aitezela ez da? Gauza subjetiboa da gainera, jendea badaki. Baina egia da horrelako istorioak idaztean, jendeari buruzko abesti bat baino, badela dilema moral bat, nik nire bizitza kontatu dezaket, nire intimitatea, baina beste gai bada,
beste jendearen bizitza jabetzea eta zure libururako baliatzea. Gini adibidez ez nion baimenik eskatu, eta uste hori ingelesez argitaratuko denik, beraz ez du jakingo, baina Stevie dagokionez beren neskarekin nola amaitu zuen harremana kontatzen dudanez baimena eskatu nion. Hau da, iruditu zitzaidanean historio batek pertsona horien intimitatearekin zerikusia zuela, baimena eskatu nien kontatzeko. Egia delako, literasko horrela idazten dela, baimenik eskatu gabe eta jende asko haserretu egiten dela. Eta ez da bidezkoa, ez da. Azken batean, norbait ez zuri buruz hitz egiten badu zure bertsio bat ematen ari da, eta agian zu ez zaude ados bertsio horrekin. Bai, ni kontuan dizaritu naiz esaten duzun bezala. Eguneroko modukoa delako, baina adibidez amaieran, familiari buruz hitz egiten dut, eta nire anai arreba eta amaren onespena behar nuen, irakurri zuten ongi iruditu zitzain, eta nire amak zuzenketa bat egin zidan. Eta interesgarria da, gainera. Nik oso ongi gogoratzen dut, nola atera zen nire ama, aitearen besotik, hijitoen ezkontza batera zikoazten, eta ama mantila batekin nire ama Danimarkakoa da. Eta nik oso ongi gogoratzen nuen. Eta irakurri zuen eta esan zen dena oso ongi, baina nik ez dut inoiz peineta bat jarri, eta nik esaten nion, nik ikusi zaitut peinetarekin eta esan zian, nik ez daukat peinetarik. Orduan, kendu nion, baina ezakit ahaztu gintzaion edo etzen existitzen peineta hori, bai, agian asmatu duzu oroitzapen hori, ez da? Bai, beti geratzen da zalantza hori, ez da? Zer da asmatu duzuna eta zer da goratzen duzuna? Memoria subjektiboa da. Bai, paiketetan ere, lekukoen testigantzak ez dira hain kontuan hartzen, badakigulako hori horrela dela. Bueno, cuando abandonas Nueva York, New Yorketik ateratzen zarenean, dorrena gertatua zen, agian bazen hiri gogorragoa. Eta hausnarketa batzuk egiten dituzu, hemengo indi eszenari buruz. Lehen badirudi jolastoki bat. Ez badirudi mutilek, ez dutela onartzen, neskek hori egitea. Hori ezartzen, matxismoa, urreiritziak, zakitzu iristen zinen haiek egoneko luketen beste leku batetik, Sonic Youthekin lanean aritua zinen. Haiek talde horiekin lan egin nahi baitzuten. Bai, aurreiritziak asko jasan ditut, nire bidea ez delako ohikoa izan. Ni undergroundetik atera nintzen, mainstreamera sartu nintzen ate handitik, gero larrialdi atetik jauz egin nuen, nik ez ohiko mugimenduak egin ditut, ez da? Normalean ibilbideak ez dira horrelakoak izaten. Beraz, nahastu egiten dira estiloaren gaiak, pururutasunarenak, eta baita ere sexismoarekin. Emakume bat bazara, gizonezkoen mundu batean, arketipo pilo egin behar diezu aurre. Eta niretzat New Yorken bizita, ikusi nuen ohikoa zela emakumeak egotea taldeetan. Ez nuke esango ez dela sexismorik. Ez nuke esango sexismorik gabeko lekua dela. Baina ona itzultzean benetan niretzat xok bat izan zen, ikustea zein aurre iritzi zauen, berano fatal egin eta gero. Ikustea kritiketan, badidez Nacho egilea zela, esaten zutela eta horrelakoak esan non. Aizu berriro nago hemen, berriro erakutsi behar dut balio dudala. Eta xok bat izan zen. Eta ez dut uste hori irabazita dudanik. Ni naiz marginetan mugitzen den artista bat, ez nago egonkortuta ere ez jaialdietan. Ez naiz egoten batzuetara joaten naiz, laiztera egongo naiz Sorian ere bai, gogo handia du, gainera narirekin egongo naiz. Ni egoten naiz Primavera Sounden, nire ez egilo direlako, baina nik askotan ez dut sekula jo.
rara abiz bat naiz azkenean. Baina azkenean arraroak asko gara, ez da legio bat. Esaten duzu, egotzi date maitasuna erromantikoa perpetuatu dela. Juan Manuel de Pradarekin egon nintzen duela gutxi eta badu eleberri bat, Lucía la Noche izena duena, eta hor maitasun historioa kontatzen du. Ramón Gómez de la Serna aipatzen zuen berak, azaltzen zuenean, izu horrelako kontakizun bat egiteko, ausarte izan martzarela. Eta Ramón de la Serna aipatzen zuen eta esaten zuen, lokursia abriga. Etxeen dekorazioari buruz hitz egiten ari zen, batez ere etxea dekoratzen duzunean, nahiz eta dekorazio sortera izan, baizu horrek beroa ematen dizu. Esto y dice él. Baina horretan sakontzen du eta esaten du. Onartuko bazenute eta edatuko baritz kursia, gizadia onagoa, zintzoagoa eta dotoreago izango litzateke bai, niri oso ongiro itzen zai, gainera hori normalean femeninoa den horri lotu zaio. Eta niri asko interesatzen zaizkita, ebiez, kursia den hori elementu gisa erabiltzen duten artistak oso subertsioa izan daitekelako. Beraz niri asko interesatzen zait. Izan ere, iruditzen zait, kursia den horren inguruan kuestionamendu asko egiten dela, ez da, badirudia oskorra zarela, ezin duzula diskurtso potente bat izan, kursia bazara, eta noski baietz eduki ezakezu. Eta Patti Smithi buruzko artikulu bat irakurri nuen dela gutxi rokean, onartu zuten lehenengo emakume izan zen, maskulinizatu egin zelako, ez? Eta hori guztia aztertu beharko dugu, ez da? Zer den maskulinoa, zer femeninoa, eta nola erabiltzen dugun maskara, zer den berezko edo zer den Troiako zaldiarena egiteagatik, ez da? Maskara jartzen duzu, jolasten utzaitzaten, eta guk artisto jokatu dugu eduki izan dugulako. Bideo grabatzeko kulerotan atera barbazara, izu atera, hori baldin bada kaltea, kontua da, zuk mundu horretan sartu nahi duzula, eta askotan sartu alizateko erabili diren taktikak gero zalantzan jarri dira. Baina, aizu, ez baduzu tresna horiekin jokatzen ez zingo zara sartu. Eta kontua sartzea da, ez da? Uste dut horrek guztia bere testuingura duela eta ez garela dogmatan erori behar. Lokursia abriga, ez da, bai? Maitasuna abestiak, niri hitz egin diate, abusturei buruz, abesten duten abesti horiei buruz, nola idealizatzen duten maitasuna, eta nik hor beti esaten dut horrela etxean ibiltzeko moduan. Ez badago gatazka bat, ez badago historia zuk harreman zoragarri bat baldin baduzu, gizon zoragarri batekin dena oso ongi badoa, zuk ez duzu ez abestirik ez historiorik, zerbait gertatzeko eten bat gertatu behar da, zerbait egon behar da, lekuz kanpo, bihotza utzi behar dizu edo zukari, zerbait egon behar da. Dena ongi doanean ez duzu historiorik. La Joven Dolores diskara iritsi zinenean, inflexio puntu bat egon zen zure disken gaietan, un hombre rubiorekin jarraitzen duzu, ez da, ustura horrekin badago unibertsio femeninoa, zure ikuspegitik begiratuta. Gizon unibertsalen ideia, ez da. Bai, La Joven Doloresen proposatu nion nire buruari besteak hain instintiboak ez izatea, oinarri teoriko bat izatea. Eta ez zuzen ere mito femeninoen inguruan idazten nuen hori izan zen pixka bat aitzakia. Eta hor da Eba, Lamiak eta Ebari buruz hauxe diot. Eba ez da historioko lehenengo emakume fatala. Loten maztea bezala, sortzaileari desafio egiten dio.
Agian sagarra oso freskoa da, edo sekulako tentazioa eragiten dio. Edo agian ez ditu zentzurik gabeko aginduak bete nahi. Ez lotu zapatak, ez jan sagarra, ez begiratu atzera. Ez dago, arau horiek hain serioski hartzerik. Ez dira, ez akabatu, ez lapurtu, bezalako lehiak horiek oinarrizkoa dira, eta iraultzaileak izan ziren gizadia bakean bizi zedin. Dena den, Ebaren intsumisioa garesti atera zaiguaren seme-alabei dimentsio planetarioko paradisu batean bizi gintezke hementxe gabiltza minez erditzen eta hondartzan etxetxo bat edukitzeko gure izargiz ordaintzen. Eba mundu honetara itzuliko balitz eta Adan ikusiko balu saiestu egingo luke esango luke begira zer egin genuen azkenekoan hobeto dugu elkarrekin ez ibiltzea. Behin eta berriz errepikatzen digute. Bere kabuz erabakitzen duen emakume bat kaosaren hasiera da, baina Eba ez da emakume fatala. Adibidez, Ulisesi ere lamiek saiatzen dira, bidea galarazten, baina bera lortzen da makilera eta sekulako kontzertu korala du. Bitartean, bere marinelek tapoiak dituztela, arraun egiten dute. Britainiar Museoko anforetan, badituzte gorputzak emakumeenak eta gorputzaharrak txorienak. Geroago, erdiaroan, buztana arrainarena balute bezala. Irudikatzen zitzen hori noski askoz ere politagoa da. Badakigu, gainera Ulisesek nola jozion Zirzorekin eta Kalipsorekin. Eta osongi ulertuko genuke ura akabatu egin nahi izateko nahia ere. Amante con mis dulces cánticos, sin ir más lejos. Niri ere gustatuko litzaidake. Nire kantuekin urruntzea ondoan dutuana. Siestan dagoena, adibidez Nacho zen hori. Abesti hau, beira, hau da osnarketa, eta gero emaitza, hau da abesti honetaz bereziki arronago, momentu batean, 6 errima kontxonante lotzen dituarako, eta azkenekoa semen hitza da. Asko gustatzen zait, horregatik irakurriko dut. Hau da erraza izan, Orain txegin dugu, eta galtzeko beldur naiz, ez dut maitatu nahi, besarkatzen hau, badirudi lo dagoela apurtu naiteke. Ez nauzu zertan maitet, nik maitako zaitut. Zainak lotuta kateak pena lotzen dute ez denarena. Azala bedeinkatuta esaten dit. Maitea, zauria txikia da, ez daia ikusten, zuaitza loratzen da, beste sagarra hazten da. Badaki badirudiela, baina ez da. Ezakite zer duten paradisunen zati bat, semen tanta batek, mendeetako fedeak erretzea eragingo du. Adin horretan badugu bulkada hori, eta azalak gezurra esaten badu hauxe izango da egia. Bonita. Oso polita. Bai. Ikusten duzu. Ja, denbora atzera egiten ari da. Bueno, badugu denbora oraindik. Jose Luisek lehen esan dizu, Lajomen Doloresi buruz, inflexio puntu bat izan dela. Eta hitz egin dugu honi buruz ere. Ez zara beldur, behin eta berriz hasteko, ez zara inflexio puntuen beldur, izan ere liburuak debut izena du, ezta? Eta ezakit hitz egiten daramagun, momentu honetan nire ustez gustatzen zaizu debutaren sentsazio hori, ezta? Horre jakimina biziri mantentzen duelako, ezta? Bai, 50 titulu jarri nizkion, Lajomen Doloreseko abesti baten titulua da ere. Bai, 50 nituen, ez duen aurkitzen, hau Klaudiori izugarri gustatzen zintzaion,
Eta azkenean utzi nuen sentsazio horrengatik, ez da? Beti ari zarela debutatzen, sartzen, kontrolatzen ez dituzun gauzetan, orain liburu bat idatzi dut. Horrek beti divertimendua ematen dielako gauzei, eta iruditu zitzaidan ere erronka bat egiteko modu bat zela, ez da? 54 urte, debut, bai, ezu, Bilbokoak horrela zarete, ez da? Ezu, patxula jo, ez da? Hauxe dago, honen atzean. Cristina Rosenbingek, Laizzer, apirilan, 26an, Mat Basaurin joko du. Hau bada pixka bat bazkala horrekoa bezala, ez da? Bai, azken diska, aurkeztuko dugu, El Hombre Rubio, rol maskulino bat hartzen dut, aitaren azalean sartzen saiatzen naiz. Nire aita zaila izan zen, esan behar dut, harreman zaila izan onberarekin, eta urte asko behar izan ditut harreman hori ulertzeko eta harreman horrekin adiskiditzeko. Eta horrek istorio oso sortu du. Eta orain, abenturaren kontakizun horrekin. Eta politena da ikusten nola jendea etortzen zaizun eta esaten dizuten gauza komunei hitzak jartzen dizkiezula. Se contempla la orain nahi duzuenok galderak egin ditzakezue. Kristinarentzat galderak txanda irekiko dugu galderena, argia pizten dute zen ongi. ¿no? Ze gustora, ez da? Quien quiera arrancarse a preguntar Nahi duenak zerbait galdetu? puede hacerlo libremente. No sé si hay un micrófono. Ez dakit mikrofono hori badagoen galderak egiteko, ez? Mikrofonok beti, ez? A ver. Este siempre es un momento un poco tenso, porque Bai, une honetan beti tentsio egoten da, ez da? Jende galdetu nahi du, baina gero esate dute galdetu nahi nizun, ez atrebitu. Galdera gainera ez dira zertan zuzenak izan ikusten duzu ez duela inolako arazori. Bestela nik egingo dizu galdera. Zure liburuan, momentu batean, kontatzen duzu nola bakarrik jo behar duzun eta orduan deskubritzen duzu nahiko botere edo, ez? Poderio bat ematen dizula, orduan jendea zelako fijatzen. Ondo gaizki jotzen duzun eta abestietan fijatzen delako, bai. Nik horregatik arazoa dut, jendeak esaten duenean abeslaria naizela, nik uste abeslari soilik izan banintz, ez nintzateke hemen, ni abeslari egin naiz letrak egiteko eta horiek abestu ahal izateko. Eta konponitzen ikasi nuen, nik erabiltzeko letrak ninen on bezala, dena zen gauza beraren parte. Eta kostatu zain beti nire burua abeslari gisa erabiltzen nik ahotsa, musika eta bitarteko eszenikoa erabiltzen dut, baina horren atzean diziplina asko daude, elkarri lotuta. Eta gainera uste dut, gero eta gehiago aurreratzen dudala horretan. Musika bada genero bastardo bat, eta dena nahastu behar da hor askotan, ez da? Lenguaia horretan dena sartzen da, ez da? Argi geratzea estribillo batean komunikatu nahi duzun hori, niri benetan zoragarria iruditzen zait. Eta zentzu horretan pop musikak, musika herrikoiak uste dut baduela kultura garai horrek ez duen potentzial bat. Zein ongi, inork ez duela ezer galdetu nahi, horrela guk galdetu ditzakegu, galdetu behar ditugun gauzak. Adibidez, liburuan agertzen den beste zerbait. Artari munduan bizirauteko bi modu daude, bestek egiten dutena, inork baina hobeto, edo zuk soilik egiten dakizun zerbait. Zu bi kategoria horietako baten batean sartzen zara, edo pentsatzen duzu inor, egon daitekela hor? Eta Franklin dago adibidez, ezta? Berak ez du asmatzen, ezer, tira ezakit, ez da baidagarria izan daiteke. Baina zalantzagarik gabe, bera da onena egiten duen horretan. Berak inor baino hobeto egiten du.
Beraz, nik uste, bakoitzak bere lekua bilatzen duenean, nondik sartu, hor bi bideo horiek daude. Edo kanonikoa zara, purista zara eta inork baino beto egiten duzu, superdotatua zarelako, edo zure estilo propioa asmatzen duzu. Niri beti gustatu zaizkit horrelako artistak, mugetatik atera inenak. Nirekin asko sartu dira, ez nolako sekula hotxa, eta zaten, nik ez daukat, baina eske niri gustatzen zaidan jendeak ere ez. Niri Lurrit gustatzen zait, eta berak hitz egiten du, ez ditu abestiak kantatzen. Beraz, niri gustatzen zaizkidan artistak mugetatik sortzen direna gustatzen zaizkit, niri horiek inspiratzen diate, bestela badira jainkotiarrak eta ez dute inolako antzarik nirekin, niri ez naute horiek bideratu. Estamos un Y poco es que tengo una que fuera de que me tiempo. hacía ilusión. Bai, denboran bukatu zaigu, galdera batek ilusioa egiten zidan. Goazen antolatzera. Erantzun Jose Luisia horrena. Zer iruditu zitzaien zure gurasoei artista egitea? Mugari jarri zuten, ez ulertu zuten. Nire aitari flamenko asko gustatzen zaio, poesia ere bai, ingenieria zen, familia privilegiatu batetik zetorren, eta berak ez zuen pentsatzen bere semalabe bat horretan arituko zenik. Oso gaizki iruditu zitzaion, 15 urterekin banda baten jotzera hasi nintzenean, nire amari oso arriskutsua iruditu zitzaion. Una vez que se acaba el concierto, ¿tú tienes que alternar con el público? Eta ama galdetu zian, etorri ziren nirekin jotzen zuten mutilak, jotzera, eta amak esan zian, gero jotzen duzunean ikusleekin geratu barzara? Eta nik gero urteekin esan da, zuzelekutara joaten zinen, zeantrotara joaten zinen. Orain bai, jendearen galderak, ea nork duen galderaren bat. Kaixo, Gabon, hementxe. Argi pixka gehiago jarriko duzu ez dugu ikusten horrarien hizketan. Zertan oinarritzen zara disko berri bat ateratzeko eta aldaketa horiek egiteko, adibidez aurreko diskoan, niri iruditu zitzaian sekulako aldaketa egin zenuela, goitiberakoa. Hasieran asko kostatu zitzaidan eta amaieran gustatu zitzaidan, baina onartu behar dut, hasieran aldaketa radikala iruditu zitzaiala. Zertan oinarritzen zara aldaketa horiek egiteko? Askotan dituen egoera eta baldintzekin eta tresnekin jokatu behar dut, ezta? Espainiak grabatu nahi nuen eta refrirekin lanean ari nintzen, eta orduan sortu zen bere estudioan diska bat grabatzeko aukera, bion artean grabatu behar genuen, eta lehenengo diskoa izan zen, zeinetan ez genuen banda bat jotzen. Ez genuen prestatu eta gero jo aldi berean. Nik gero ikasi dut horrela konposatzen eta horrela egiten dut. Base bat daukazu, gero bajoa jartzen duzu, modu zatikatuagoan egite dituz abestiak, ez da, berak horrela egiten du. Hala ere, uste duzuk lo nuestrorekin duzun arazoa, nik ere badaukat nire asko gustatzen zaizu zuzenean jotzea, baina diskoan zuten dudanean, uste dut pixka bat hotza geratu dela. Horiek berriz grabatzeko gogoa geratu zait, agian epelagoak izan daitezen. Baina gero baude abestiak, La Muy Puta adibidez, iruditzen zaiala oso ongi funtzionatu duela sistemak. Esperimentazio puntu bat ere badu adibidez, eta jokatzea hemen duzunarekin. Aurrekontu txikia nuen eta refri disko bat egiteko desiatzen, orduan nik esan nuen baizu aurrera. Eta lehenengo aldi izan zen programazioarekin grabatzen nuela, eta orain tira nahiko ongi moldatzen naiz. Baina Basauriko kontzertura baldin bazatoz, ikusiko duzu abestiak benetan bizi egiten direla, kontzertuetan zoragarria direla. Kaixo, Kristina. Galdetu nahi nizun, ea pozik geratu zaren sortu duzunarekin, edo ea oraindik sentitzen duzun ez duzula erditu egiteko duzun zerbait. Bai, oso galdera ona.
nire ustez, autokonplazentzia iristen den egunean zureak egin duela, zuk egiten duzunean, saiatzen zara alduzun guztia ematen, eta gero zoko batera botatzen duzu, eta esaten duzu, bueno, ez da gaizki atera, baina orain urrengo gauzarekin jarriko naiz, hobeto ateratzen zaidan. Iruditzen zait gauza batzuk oso ongi ateratzen direla, beste batzuko hobeto egin nitzakeela, beste batzuetan pentsatzen dut, ez nintzatekela zurruna izan behar, imperfekzioaz gehiago gozatu beharko nukela, baina egia da ere ezin egon hori, eta pentsatze hori harago iritsi nahitekeela, horrek naramala gauzak ez errepikatzera. Mundua azkar aldatzen da, orduan iruditzen zait gauzek zentzua azkar galtzen dutela. Tomarle la temperatura al mundo. Zer da garrazia duena? Ikustea munduan zer gertatzen ari den, temperatura hartzea, eta orduan ikustea zer eman dezakezun zuk hor. Nola erabili hori zure mesederako edo zure onerako. Musika, literatura orainaldiarekiko solasaldi bat dira, ez dira lan pertsonalak, ezakit nola esan bere ala beste zerbait egin nahi duzu horregatik. Si hay una última pregunta, perfecto. Y si no, sí, me ha parecido, es que... No. Bueno, pues lo dejamos aquí. Bueno, honekin amaituko dugu. Ongi iruditzen zaizue? Muchísimas gracias. Mila esker. Cristina. Mila esker, Cristina, mila esker zuen. Vale, y recordar que la fecha del concierto de Cristina Rosenvinge es el día 26 de abril, o sea, dentro de nada. Gogoratu kontzertua apirilaren 26an egongo dela. Mak Basaurin.